Estatu batuetan egiten ari geran bidai misionetatik bi ekintza azpimarratuko nituzke. Alde batetik Boston inguruan egin ditugun bilerak, biozientzia, bioteknologia eta osasun arloan, hango erreferentzizko zentruak, inbertsio fondoak, beraien filantropia eta negozioak egiteko modua ezagutuaz, eta beste alde batetik Eusko Jaurlaritzakin batera hemen Washingtonen antolatu diren bileratan parte hartuz. Estatu batuetan ze sektore estrategiko dauden, nola beraien enpresak nola lan egiten duten eta nola egin behar dugun beraiekin lan, eta batez ere Gipuzkoatik etorri diren enpresentzako bidelagun izan, ez? Beraien alboan egon eta kontaktuak eta kolaborazioak nola sinatu daitezkeen ikusi. Horretan zentratu dugu gure bisita eta horretan jardungo dugu aurrerantzean ere Gipuzkoko enpresei bidelagun izaten lagunduz.